Atzeratu egin da Euskara, Katalana zein Galegoa Europan ofizial bilakatzeko bozketa, oraingoz proposamenak ez du behar beste babes eskuratu, honetaz zein Europa mailako gaurkotasuna hitz egiteko gurekin da Fernando Barrena EH Bilduko europarlamentaria. Egunon. Egunon. Zer gertatu da ofizialtasunaren bozketan? Bueno, egia esan, azkeneko asteetan dena oso lasai zegoen, ematen zuen dena onbidean kokatuta zegoela, baina azkeneko momentuan ikusi dugu nola alderdi popularrak sustatu egin duen ofentsiba hartu zitekeen erabaki horren kontra, eta horrek hautsak arrotu egin ditu eta eraman ditu estatu batzuk hainbat kontu azaltzera, hainbat kezka, eta oraindik ere erabakia hartzeko moduan ez dagoela esatera, ez? Hori gertatu da, erabilpen politiko bat, zen izan ere, ez da lehenengo aldia, gai hau Europar Kontseiluaren afera orokorretako batzarran tratatu egiten dena, eta beraz, momentu horretan berriro ere mahaigaineratu egin diren arazo tekniko, ekonomikoak eta barrekoak, nik esango nuke nahiko garbi daudela, nahiko konponduta daudela, ez? Eta beraz, orain borondate politiko kontu bat da. Baina, bueno, nire ustez, herri horiek eta estatu horiek azaldu egin badute, oraindik ere ez daukatela garbi eta bar, bueno, goazen hori argitzera, eta denon artean, baina bereziki, Espainiako gobernuak egin behar duen lana da. Herri horiekin, estatu horietako ordezkariekin bildu, eta azaldu benetan, eskaerak duen sendotasuna, eskaerak duen oinarri legala, eta gainera garbi geratzea beraientzako ez duela inongo kalterik suposatzen inorentzat, eta arazo teknikoak guztiz konponduta daudela. Beraz, goazen bide horri ekitera, zen oraindik ere falta da Poloniako presidentetzako azkeneko batzar bat ekainean, eta ekainean ez bada, uztailean Danimarka dator, eta Danimarkarekin egin beharko da, ez gaitezen urduri jarri. Ez dakit, arrazoietan ezezko horiek egoteko zuen artean, europarlamentarien artean aipatzen dituzue zer nolako argudio eta kontraargudioak dauden, demagun ezezko horietan, aipatzen dute batzuk, diru kontuengatikan, beste batzuk, bestelako argudioak izan dituzte, zer aipatzen da ezezko horietan? Bueno, kezkak entzun ditugu desberdinak, ez? Batetik, kostoa, soltua izan daitekela, eta beraintzako handia izan ala ez, naiz sartuko egin den kuantifikazioa zuzena den ala ez, altua den ala ez, argi dagoena da, Espainiako gobernuak hartu duela ardura, hitz eman duela, bera arduratuko dela kostori kubritzeaz, beraz, gainontzeko estatuei eraginik ez. Argudiatu egin da, sor lezakela hainbat traba tekniko. Parlamentuan, adibidez, 24 hizkuntza erabiltzen dira egun bapateko interpretaritzan, eta beste 3 sartzea izango litzateke. Bueno, arazo tekniko bat suposatzen du, baina dagoen, momentu honetan Europako Parlamentua manejatzen ari da, uste dut 12 bat hautagaitza berri Europar Batasunean sartzeko. Estatu horiek sartuko direnean, bakoitzak ekarriko du bere hizkuntza, eta zailtasun teknikoak ekarriko ditu, baina horregatik ez ditugu Europar Batasunean hartuko. Esan nahi dute, gaina dira, arazoa gaino zailtasun, gero eta zailagoa da, baina egin daiteke erraz asko, eta gainera, momentu honetan, adimen artifizialeko sistemak erabiltzena hasiak direnean, inkluso bateko itzulpenak eskainia izateko. Beraz, arazo horiek gaindituta daude, eta hortik aurrera, esango nuke, inkluso posizio legala oso sendoa dela, eta bakarra dela, Europar Batasun osoan. Euskara, Katalana eta Galegoa Estatu Espainoleko konstituzioan badaudelako, Estatu Espainola bera Europar Batasunean sartu aurretik. Beraz, Espainia ja sartu zenean Europar Batasunean, bazi joan egoera legal batekin kontsolidatua hizkuntza hoien aitortzari begira, ez? Eta, gainera da, gobernu batek eskatzen duen gauza bat, eta gainera, beste batzutan ere argudiatu egin da,
hiztun komunitate txikiak garela, eta badira momentu honetan ofizialak diren hizkuntzak atzean hizkuntz komunitate txikiagoak daukatenak momentu honetan. Malta izan daiteke, Irlanda izan daiteke, Suedia izan daiteke, katalanerarekin konparatzen baldin badugu, hiztun gutxiago daukate, beste asko badaude. Beraz, esan nahi dut, argumentu guztiak nik uste dut nahiko argi daudela, eman zaie irtenbidea eta argipena, eta horren falta dana da bakarrik argi politiko berdea ematea, baina hor sartu egin da alderdi popularra derankaz gora jartzen. Eta zergatik? Bi arrazoirengatik. Bata importantena dana da, hain zuzen, beraiek agerian utzi nahi izan dutelako zein den beraien benetako proiektu politikoa, alderdi popularrak, eta ez da gaurko berria, aspaldian dakigu, ez du sinisten aniztasunean, ez du sinisten multikulturalitatean, eta beraiek hobesten dute Europa monokolor bat, Europa monolitiko bat, non bakarrik estatuen klub bat dagoen, eta hizkuntz handi eta nagusiak erabili egiten diren, hori Euskal Herrian aski ongi dakigu, eta erabaki honen atzean horrela nabarmen utzi egin dute beraien posizioa. Baina gero bestetik, honek ere erakusten du gero eta maizago gertatzen ari den gauza bat Europako Parlamentuan, eta dagoela alderdi popularraren erabateko ofentsiba Madrileko Sánchezen gobernuaren kontra, eta Europar instituzioak etengabe erabiltzen ari diren borroka domestiko horiek bertan planteatzeko, ez? Eta, Europa osoko diputatuak hor dabiltza begi zabalik gai guztiak erabiliak izaten ari direlako ofentsiba horren baitan, eta esan behar dut, nik behintzat hori da inguruan ikusten dudana, diputatu gero eta gehiago nazkatuta agertzen direla erabilpen itxusi horrekin. Aurre ikusten da, beste bozketa bat ere helduko dela, eta hor, bozketa horretan, hau batez aipatzen baldin baute, erabakitzen baldin baute euskara bezala katalana eta galegoa ofizial bihurtzea, hori gertatzen baldin bada, zeintzuk izango dira ondoriak? Nik uste dut horrelako erabakia hartzeak suposatuko lukela euskarari ematea babes bat, orain arte eduki ez duena, eta ez dezagun ahaztu, euskara katalanera edo galegoa hitz egiten ari garenean, hitz egiten ari garela, oraindik ere etorkizuna bermatuta ez daukaten 3 hizkuntzataz, eta arrisku nabarmenak pairatzen dituzten hizkuntzak direla, ez? Beraz, zentzu horretan, zer suposatuko lukeen praktikan, izango litzateke adibidez, Europar Batasunaren hizkuntza ofiziala baldin bazara, horrek suposatuko luke, hortik aurrera, bai herritarrek, zein Euskal Herriko edozein instituziok, harremana izan lezake idatziz, eman dezagun, edozein Europar instituziorekin euskaraz, eta gainera bueltako erantzuna eskatu dezake euskaraz izatea. Harreman hori euskaraz mantendu alizatea. Gero, baita ere, hizkuntza ofiziala izateak suposatzen du dagoeneko ISO arauak eta horrelakoen arabera horiek manejatu egiten dira hizkuntza ofizialin zerrendatik abiatuta, suposatuko luke esate baterako oso gauza praktikoa, ez? Erosiko genuke altzari bat eta montatzeko instrukzioak euskaraz agertu beharko lirateke ere bai Europar Batasuneko gainontzeko hizkuntzekin batera. Edozein produktu erosten dugula, instrukzioak, argibideak euskaraz ere agertu beharko lukete. Botiketako produktu horietako prospektuetan ematen den informazioa euskaraz ere derrigorrez agertu egin beharko luke. Europar osoan amankomunak diren dokumentu ofizial batzutan, esaterako pasaporteak, tresneriaren dokumentazioa eta barrak eta da, horren arte, Europar Batasunaren hizkuntza ofizialetan agertzen direnak, euskaraz ere agertu beharko lukete. Eta horrela badago zerrenda luze bat, eta niretzako importanteenetako bat den ondorio bat izango luke. Eta da, hain zuzen,
momentu honetan, eta inbesteko garrantzia ematen ari zaionean, teknologia berrien despegeari eta adimen artifizialari eta barrari, oso presente izan behar dugu honek guztiak ere eskatzen duela euskararen presentzia bat, hortik kanpo geratuzkero, zailtasun handiak datozelako, etorkizuneko, teknologiak hortik datozelako, eta beraz momentu honetan, badago Europar terminologiaren database erraldoi bat, eraiki egiten dena Europar batasunaren hizkuntza ofizialetan. Euskara zerrenda hortan ez badago, nahiko aldenduta geratzen da, teknologia berrietan eta adimen artifizialean oinarritutako proiektuetatik. Beraz, nik uste dute, hau adibide bat besterik ez da, baina ondorioak izugarriak izango lirateke, eta jakina, nik uste dut oso importante izango litzakela Euskara orain 24 diren, eta onartuzkero 27 izango liratekeen hizkuntza horien artean agertzeak, nabarmena da, Euskarari, hizkuntzari emango lioken kategoria, eta baita ere hizkuntz komunitatearen autoestima, nik uste dut oso faktore importanteak direla. Eta zentzurik politikoenean, Euskararen errekonozimendu ofizialak ekarriko luke Euskal Herriaren estatusa ala ikusgarritasun areagotzea? Nik uste dut baietz, hizkuntzaren bizibilitatea askoz handiagoa izango litzateke, eta esango nuke baliagarria izango litzakela oso Euskal Herrian oraindik ere, estatus ofizial hori aitortua ez den hainbat eremutan, Euskarak irabazteko bizibilitate hori eta hizkuntz normalizazioaren bide hortan posizioak irabazteko dudarik gabe laguntza izugarri izango litzateke. Zu Nafarra zara, Bai. ze sentipen eragiten dizu Alderdi Sozialistak proposamen honetaz egiten duen defentsa ikustea eta aldi berean Nafarroan zonifikazioa mantentzea? Bueno, ezagutzen ditugu Nafarroan sozialistak eta beraiek diotenez, beraiek oinarri soziala oso kezkatuta dago, ustez eta hizkuntzaren hautaketaren arabera sortu daitezken gatazken gatik, Nik uste dut hor azkeneko urte hauetan aurrerapenak eman dira, ez nahi beste eta behar beste, hori oso garbi dago, baina jarraitu behar dugu Nafarroan herritar guztiak sentsibilizatzen erakusteko hizkuntzen onarpena eta hizkuntzen etorkizunak ez duela inongo interesik kaltetzen, eta Euskara badela kasu honetan ez bakarrik Euskara ezagutu eta erabiltzen dugun jabego bat, baizik eta Nafar guztiona, Euskaldun guztiona, eta babestu egin behar den altxor linguistiko kulturala dela, Nafarroaren patrimonio kulturalaren parte esanguratsua dela, eta zentzu horretan denon babesa egin behar dugula. Eta guk nahiko genuke Alderdi Sozialistak norabide horretan ere evoluzionatzea. Nazioartean ari gera zuzenean Gazako genozidioa ikusten, eta jakin nahi dugu, Europar Batasuna eta Israelen arteko elkartze akordioa eten ala utziko delakoan zaude edo zigorrak ezarriko dira? Nik uste dut, holako zerbait hasiak dira esaten, Kaia Kalasek esan duen azkenekoa izan da, hasiko direla aztertzen aukera hori, eta gure ustez aurrekoan esan genuen deklarazio horiek eta asmo horiek oso berandu datoz, 50.000 hildako berandu. Eta guk gatazka hau fase honetan behintzat hasi zenetik, azpimarratu dugu 1 milioi bat aldiz Israelen portaera genozidaren aurrean Europar Batasunak asoziazio akordioa etetea beste irtenbiderik etzeokala. Hain zuzen, asoziazio akordio hortan, 2. Artikuluan esaten da akordio hori oinarritu egiten dela giza eskubideen zaintzan eta bi parteen izaera demokratikoan. Nik uste dut giza eskubideen zaintza eza nahiko nabarmena dela Israelen aldetik, eta esango nuke horrek oinarritu egiten duela
demokrazia defizit ikaragarria Israelen dagoela esatea inongo arazorik gabe ez. Beraz, motiboak asko dira, eta helduleku legalak ere bai hori lehen bertan bera usteko. Israelek ezin du harreman privilegiatu ekonomiko eta politiko privilegiatu bat eduki Europar Batasunarekin, Gazan palestinoak hiltzen, milaka jarraitzen duen bitartean. Baina, hala ere, berandu bada ere, edozein momentutan hartzen baldin bada erabaki hori, oso ongi etorria izango litzateke, ez? Beste gauza bat litzateke aztertzea zergatik Europar Batasuna zergatik berandatu dena hainbeste eta ze arrazoi politiko dagoen horretarako. Baita ere, Europar Batasunaren baitan Europako batzordeak zehazki eraldatu egin zituen migrazio eta asilo akordioaren terminoak. Jakin nahi dugu, aurrerantzean ohikoagoak bihurtuko ote diren Italiak hasi zuen bide, hau da, esparru bat jartzea Albanian. Nire susmoa da baietz, eta dagoeneko parlamentuan maigaineratu egin dira hainbat aukera hori gertatzeko, ez? Kontua da, nire ustez, Italian bertan hori planteatu zenean, hainbat epailek esan zuten guztiz ilegalak zirela, bertako ordenamendu juridikoari dagokionez, eta nik esango nuke horrelako zentro extraterritorialak edo nolabait detxeagatik, hirugarren herri batean eraikitzea eta erabiltzea horretarako ez datorrela inondik ere bat Europar marko legalarekin, ez da giza eskubideen aldeko marko europarrarekin, ez dago onartzerik pertsona bat bidali ahal izatea Europar Batasunetik kanpo, berea ez den, jatorriz ez den beste estatu batera, pertsona horren eskubideak erabat babesik gabe geratzen direlako, eta ez bakarrik giza eskubideak modu orokorrean ulertuta, baizik eta asilo burutu egin duen asilo eskaera horretan pertsona hori gelditu egiten da praktikan inongo baliabiderik gabe bere defentsa egin ahal izateko prozedura legal horretan, ez? Beraz, hori onartzerik ez dago, eta esan bezala arrisku handia dago hori gertatzeko maiztasun handiagoarekin depende ze alderdik gobernatzen duen estatu bakoitzean. Eskuin muturreko alderdien posizioa indartsua den estatuetan arriskua dago hau nahiko eguneroko ogi bihurtzeko. Galdetu nahi dugu ere Self-Determination Kaukusari buruz, autodeterminazio araudia proposatu zen 2023 urtean, orduz geroztikan, eta ze gaur arte zer nolako pausoak eman dira zentzu honetan. Hori zirriborratu genuenean eta aurkeztu genuenean, aukera izan genuen Europar Batasuneko hainbat agintarirekin bilkurak lortu eta aurkezteko eta esplikatzeko zer ari ginen esaten, eta baita ere Europaren etorkizunari buruzko konferentzian lortu genuen, aurkeztu genuen proposamen hortan oinarrituta, autodeterminazio eskubidea izatea foro herritarretan gehien aipatu egin zuten beharretako bat izatea, ez? Bigarren aipatuena izan zen, eta beraz hor erakusten du badagoela kezka bat gaiaren inguruan. Momentu honetan erronka daukagu lan horri segida emateko, baina aitortu behar dut honetan eta beste hainbat gaitan ez dugula egokierarik onena aurkitzen momentu honetan dagoen nazioarteko egoeragatik, ez? Esaten dizudan bezala, ez honetan bakarrik, guk momentu honetan parlamentuan sensazioa daukagu nazioarteko egokiera berriak dena jaten duela, eta ez dagoela behar besteko arretarik eskaintzen, ez aiola eskaintzen
garrantzi handiko hainbat gairi pasatu direnak izatera bigarren o hirugarren mailako gaiak Europar instituzioetan, ez? Eta bueno, hori horrela da, baina hala ere guk asmoa daukagu gaiari heltzeko, ez bakarrik interes politiko partikularragatik, baizik eta jarritzen dugulako pentsatzen autodeterminazio eskubidearen aldarrikapena dala momentu honetan bakearen kontzeptuari egindakioken aportaziorik sendoena. Badi izango era gertatzen denaz. Fernando Barrena EH Bilduko europarlamentaria, eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei.